Bueno, Leire Martinezek single berria atea. Bartzauen estreinatu da Mi Nombre tituluak. Entzun aldez dute, Arrik Lire lehenengo aldiz Faktorekiz garaian ezautu nun. Akordatzen zara ez dakit jazen bat urte pasatu dian. Amar por amar y romper a llorar en lo más cierto y profundo del alma. Sin ti no soy nada. Eta gerora La Oreja de Van Gogh sartu zaren aitortu behar dut ni ez naizela talde honen oso fanatikoa izan. Garai hartan gehiago nintzen Evanescence edo Marilyn Manson entzutekoa. Baina inork ezin du ez da himnoak sortu dituztela, ez? Eta azken aldian taldean ingun sotuan drama guztionen ondorioz, nik aitortu behar dut beti Leire azaldu dela oso garden eta oso gertuko. Orduzke hoztik ni Leiren fana naiz. Ze argi dago, Leiren taldeko irteera hau ez dela oso elegante izan. Ze iritsi zaigun informazioagatik nik esango nuke taldeak oso zikin jokatu dula. Eta horren ondorioz Leirek bakarkako bideari ekitea ostra txapelak entzeko mogukoa da. Mi Nombre kanta honekin kristoneko energiakin etorri zaigu. Eta kantan bertan esaten don bezala y búscate a alguien que me sustituya horrekin uste dana esan da dagoela. Gaina Leirek barkauen emantzun zuzenean argita garbi utzizun badaukela balun berri hontan euskerazko kantan bat sartzeko kristoneko gogoa. Eta ni irrikitan nago abertze prestatuko ote duen ikusteko. Beraz, emango jo bongi etorria artistan bide berri honi, ze iruditzen zaizue idatzi komentariotan.